Bastante zaila dan galdera bat da, baina seguramente hartuko naben grunge 80. hamarkadako talde kopurutxo bat edo. Izen lehike Foo Fighters bat, Nirvana bat, seguramente azkenien Dave Grohlek dekon komposatzeko erak edo musiko lertzeko formak hartu dutetetako. Gero bai Kurt Cobainen gordintasun hori edo iluntasun hori. Eta gero noski be bai, aipatzeko da berrizko talde danak, Zain, Seiurte, Isopus eta guri hurrengoko edo asko irakatzi dozkoelako eta referente batzuk direlako guretzako. Seguramente, igual ez da gaur egun gehixen entzutotena, nahiz eta jartutenien asko disfruteta hor, baina seguramente berri txarraken paiola disko izango zen, más que nada, igual horko momentu arte edo entzutenen musikan euneko 98% ingeles esan, eta hori disko entzuna benien benetan ikusi naben Euskal Herrian eszena potente bat dauela rock musikan be bai. Eta hortik horrela gaur egun ikusteot euneko 50% euskeraz eta euneko 50% inglesen entzutela. Kantu bat, esango neuken Mokersen azkenengo diskoko inertziari kantue. Psikodelia puntu horrengaitik, kristo musikari isek dizelako eta bai estruktura bastante jartuek erabiltzen debizelako. Eta gero bai taldien ibilbidean gaitik. Zelan lehenengo diskoetan edo rock and rollero die, gero psikodelia pasatzen die eta zelan iluntasunen inguren berbaiten da ben, eta azkenen guen mensaje positio bataz etortzen die, iluntasunen lagun moduen hartuz eta bastante impactante da disko. Esango neuken, Alguno brilla, con alguno no puedo cargar, es el más reciente, el más doloroso de tallar. Eta da Viva Belgradon ranchera de la mina abestian parte. Letra oso hartuko neuken, baina hori oso ondo azaltzen dauelako, zelan dan abesti baten ekoizpena, zelan dan disko baten ekoizpena, zelan batzutan zure munduen sartzen zaren, logelan, lokalien, estudizuen, zelan abesti bat errez urtetzen da, beste bat askoz bezaiago eta frustrantiago da, letrak igual eiterakoen bebai zelan zuri mintzen zaituen gauza bat atratu zulen eta bastante abesti kompletu dela, uste. Hemen emat hartuko duaz, aldatetik batera jole moduen edo Ekane Lorza, Morgan, Cobra, Seiurteko batera jolie. Ez bakarrik lagune dalako eta bere ikuspuntue oso ondo ezagutzen dutelako, baizik eta bai grabatzen dauen eta jotzen dauen momentu bakoitzien abestixek bier dauen esaten dau eta ez dau abestixe floriturek edo zikintzen beti, esaten dauen gauza denak zentzu batekin doiez eta hori oso baliogarri zedala usteot. Gero gitar jole moduen Eñot Gaztañaga, antzeko gauza baten gaitik bebai, eta gero Dubeekin grabo ginen disko beragaz grabo ginuleko eta soinu aldetik eta askeko asiotelako beratik. Eta azkenik Aitor Agirre, betagarriko gitar jolie, irosaba dalako eta berak irakatxeztelako txikitetik gitarra jotzen eta musika munduan. Musika entzuteko gaur egun euneko 95 bat esango neuken streaming bidez dela. Nazi eta streaming bidez izen disko osoa jartzen duaz, ezio eta zentzun aleatorio. Eta denboratxo ateratzen bat, seguramente CD. Jotzeko lekutxik izeko kontzertu jatez, azkenien berotasun hori edo ikertzezu, eta esango neuken aldatetik Iltegize gaztetxea, berri zen dauelako eta lagunek etatzen dizelako. Beste bat, Isorretako badetxea, lekutxik izo dalako eta azkenengoz jogo ginen Mason Egaz jendiek gure abestizik abesten hasi izan eta hori oso unkigarri izan benetan. Eta gero, justo kontrako den leku baten, Dubegaz aukerako ginen gazteto pagunien jotzeko eta horako festival baten edo horako leku baten jotzeko aukera izetie oso politi izan. Ikusle bezala nik uste dut bardin. Leku txikitsuek, musikarizek edo aurrien eukitie eta esango nuken Durangaldien sortu nadeko gule Elorrizon eta berrizo gaztetxe dekolako kalitate bastante handize soinu aldetik eta gero esango nuken Ondarruko portuko rampi. Zorizonez, kontzertu morduak ikusi duaz eta leku ezberdinetan, gaztetxetan, festivaletan, eriko jatxetan, bastante leku ezberdinetan. Esango nuke, igual momentu enokizon impactua gaitik eta nitxik izen nintzen gaitik, esango nuken San Mameseko ACDC-ko kontzertu. Seguramente izango esan liburu eta disko azokan, mitiko klaseakin joten zinen egunien, eta izango esan berri txarraken lehenengo 3 diskoek saltze bien pak bat izango esan. Zorizonez etxien aita be friki bat da eta disko molurezan da, sorten nik ez dut zertan erosi bier, baina erosi naben azkena Viva Belgradon Cancioneros del Cielo izango esan berenako kontzertu.